Guazen lehen gonbidatuarekin, Garazi, Saharar euskalduna da, Saharako errealitate geografikoa eta historia zein den ere argitu nahiko luke datozen minutuotan. Gurekin da, Garazi Atxenbarek Iriza. Garazi. Ongi etorri. Eskerrik asko. Garazi, egingo dugu atzera denboran, duela 50 urte zer gertatu zen? Gertatu zen injustizi bat. Aldez aurretik gertatzen izan egoera bati, jarraipen itxusi bat eman ziona. Indela 50 urte, Espainiko gobernue oraindik fisikoki mendebaldeko Sahara, hori bai aipatu nahi dut, Sahara ez mendebaldeko Sahara, bertan zeon fisikoki koloni bezala. Hemen Espainiar estatun zeon egoera zalata, Franco hori danak ziela eta bertatik alde intzuten fisikoki, baino ez politikoki. Azkenen argitu behar dana da, koloni espainola izaten jarraitzen dola mendebaldeko Saharak. Eta horregatik nazte guzti hau. Orduan, Espainik alde intzon bertatik, fisikoki, baino saldu gintun Marrokos iparralden dauzkeula eta Mauritania hegoalden dauzkeunai. Beraiebik sartu zien, Marrokosek sartu zuen martxa berde potente hori, 350.000 zibil, baino atzekaldetik ejerzito bortitz bat sarraskia egitea, eta Espainik urtero euneko tantza bat ateratzen do, bai arrantzatik, bai fosfatotatik, eta bai bertan ateratzen dien irabazi guztietatik. Egoera hori zantzan, Mauritanik etzon asko ikiraun, 3 urtetan, gerratik kanpo atera zan, akordio bat sinatu zan, eta Marrokos sartu zan, goiti bera lurraldea berea balitz, manejatzen, dana gauzanak manejatzen bezala. Eta bitarten, Espainik esku garbitu zitun, administrazioa entregatu zuen, baino ez soberania. Horregatik oraindik esaten da, kolonia espainola dela, gaur egun ere. Eta orduan Sahara libre bat izatearen prozesuak, badirau, oraindik ere, nolakoa da prozesu hori? Luzea eta korapilatxua eta bere gauzan iraultza baten dauzken gauza politiekin eta dauzken gauza gogorrakin. Eta hasiera batetik gerra bat hasi zan bezala, exodo bat egon zan, Saharar gizartek Frente Polisario gidatuta altzon bezala parte batek ies egin zuen desertun barrena, errefuxiatu kanpamenduko osatu arte Argelieko lurraldean. Bitarten Marrokos bombardeatzen izan bitarten bertan mundue guain bezalaxe ikusten injustizik nola gertatzen dien. Hori 81 arte luzatu zen, 1981an referendum prozesu baten hasi bar ginen, bake plan bat azarri zon Nazio Batuak Frente Polisario eta Marruekos tarteko ziela. Galdera zan referendum bat ospatzea, askatasuna bai edo Marruekoseko parte izan. Zer gertatzen da, denbora aurrea zijoneinen gu itxaropenaz betetzen ginoatzen bezala, Marrokosek hasi zuen bere betiko azpijokoa eta bere betiko manipulazioa, eta prozesu hori dana boikoteatzen hasi zen. Eta ja sartu zuen autonomia hitza proposamen bezala. Autonomia hitz hori, PSOEk adibidez, seikun besarkatu zuen, eta berea egin zuen, eta apoiatu zuen Felipe Gonzálezek hasiera batetik, Zapaterok jarraitu, eta Pedro Sánchezek azkeneko urtetan ere baita. Orduan, azkeneko urtetan ze gertatu da, bake plan hori, edo, sueten hori esango genuke, ofizialki, ez da gerra fisikorik egon, bi ejerzitoen arten, baina mendebaldeko Saharar gizartea bertan bizidana, Marrokos ejerzitokin pasatzen da, zule, iuneko kalitatik zoaz, eta zaude bandera marrokiarrez josita, eta zaude ejerzitoko furgoneta, kotxe, tanke, eta danaz inguratuta. Orduan, sueten hori apurtu zan, eta duela ia 4 urte, berriz ere gerra bizi hori hasi da Frente Polisario eta Marrokosen arten. Gauzak oaintxe bertan nola daude? Politikoki momentu komplikatu bat da, ze ikusten nahi gabaitare Palestinan, Gazakin, Israelekin da gertatzen nahi dana, eta goen gare oso komodo eta eroso bertan gauzak gertatzen nahi den bezala, pentsa gurekin zer egingo duten, ez da? Orduan, politikoki oso korapilotxue da, ze azken finen
nolabait ere munduko bakea bermatzen duten horiek die boterea daukien erabakitzeko eta erabakitzen dute bere interesat zaiena, eta Mendebaldeko Saharako gaiak Nazio Batutan aurrea jotzen donen eta Consejo de Seguridad de las Naciones Unidas horta iristen danen, Frantzik esaten dut, gai hau ez da jotzen, atzea. Orduan, guk borroka horretan jarraitu barra daukeu, eta lehen esaten izun iraultza horren edertasun horren barrun, biden juntzaizkigun guzti horiei, ez da, jarraipen bat eman barrio, eta borrokatzen jarraitu barra daukeu, baina ez da erreza. Zuk esplikatu duzu Euskal Herritar askorentzat data zoriontzu bat da, 1975, hor hasi zalako diktaduraren bukaera, guretzat ona dana, zuentzat ez da ona, eta nundik atera itxaropena orain. Zezuk oso ondo esplikatu duzu ze arazo dagoen Nazio Batuekin, baina zuek, Saharako herriak, urte askotan hor finkatu du itxaropenik handina, ez da? Nazio Batuetan, baina gertatu zaizuena da kolonialismo zar batek alde egindula eta kolonialismo berri bat etorri zaizuela. Kolonialismoa gora eta bera, oraintxe bertan Estatu Batutako kolonialismo horren baitan, guain dela 4 urte, Trumpek erabakizon, beak eskubidea zaukela esateko Marroko zaizu, soberania, Mendebaldeko Sahara soberania, nik ematen dizuet zuei, nik eskubidea dauketelako. Orduan, hori gertatu zan, gerra berriz ere berpiztu zan, eta momentu horretan adibidez itxaropena nundik aldo, nik uste guzti honetan hasiera batetik eta gerora gauden guztiok ere baita itxaropen hori zindeula galdu. Nioen txaizat, olipurdi jartzen pentsatuz, kanpamendutan, Mendebaldeko zonatan, hildien guzti horiek biden juntzaizkigunak borroka horrei eutxibarra zaio, baina ez da erreza. Azkenen ikusten duzu denbora aurra dijola, ikusten duzu Marrokos geroz eta erosogo dagola, ikusten duzu iken aidan lagun, ez dut esango potolok zentzu honen, baizik eta esango dut maltzurrek eta gaiztok diela eta boterea bere gain hartzen dutela. Orduan, zerrin behar da herri txiki bat izan da, norbaitek zure gain hartu nahi donen, nola utzi behar dio zurrei tinko, bai? Eta gu pixka bat gaude borroka horretan. Hau da, ofizialki eta Nazio Batuk esaten digute injustizio badala gurea, resoluzio bat eta 1000 daude hori bermatzen dutenak, baina gero ez da gauzatzen. Orduan, hor dago guzti horrekin gaude, etengabe hor borroka, baina itxaropenaz da galtzen. Eta grazizuk diozu, Marokoren politika dela, urtez urte, pixkanaka, Mendebaldeko Sahararen nortasun hori xurgatzea. Nik urtek damazkit Mendebaldeko Saharara joaten, porretan, familia eta bizitatzera, errefuxiatu kanpamenduetan ezin nintzen, eta orduan, ikusten duzu pixka bat ezberdintasun hori. Eta Marrokosek aldaketa bat jodo hor. Ja, bere politika edo bere lobia ez da bakarrik torturatzea, txilotzea, bortxatzea eta gauz hori denak. Guain, elegantegoa bihurtu da, eta ikasi do, nola inbardien gauzak munduk, zu pixka bat gehiago onartzeko, eta itxura politi hori emateko, eta guain, nolabait, ikendona da, esan, Sahara dala, Marrokosen barrun daon, anistasun hortako parte bat gehiago. Eta barkatu, baino ez da. Eta egia da, Mendebaldeko Saharara jesten ez denen, emakumeek melfak jazten dituzte. Eta marrokiarrak saiatzen die gu bezala itzeiken. Eta saiatzen die gurea beraiena balitz bezala hartzen. Baina, hor eusten diogu tinko, eta hor anekdota bat badago adibidez, referenduna ospatzeko zenso bat egon behar da. Zenso bat osatzeko, pertsona batzukuen berri erroldatuta, gizarte mediebal bat izan da, hau da, guztia hau gertatu zanen, jendearen gehiengoa basamortun zeon, eta inorrek etzeuken, jende asko etzeuken nola baiteko lista bateko parteidetza, batzuk bazuten pasaporte espainola, bestekez, nola osatu zenso hori, olako egoera baten? Jendea zeon, sahararrak zeuden, galdetzen zizkiotenak zenbait galdera pertsonei, eta azentoaren arabera, hitzeiteko moduaren arabera, zona geografiko horren ezagutzaren arabera, bazekiten sahararrazan, marrokiarrazan, eta horretan jarraitu barra daukeu, ezberdintzen jarraitu barra daukeu. Azken finen, beti zangia ezberdinek, ingurun dauzkeun antzekok Mauritaniarrak die, baina marrokiar gizartearekin ez daukeu zerikusirik, ez hizkuntzan, ez erropan, ez izateko modun, ez ezertan.